naufragoek ametsetan igaro dute gaua. Xubarena gaur gertatuko denaren seinale izango da. Mikelek ere beldurrez igaro du. Guzti honek zerbait esan nahi du? Amets txar bat eukidet, zulo batea eroina eta zulo horta eroitzerako bote bat eman dut, eta hau ja, susto bat hartu dut. Kriston susto hartu nuen. A ber. Mikel! Ilargintzako be, gabako soluzio juten di. Eta behingoz, bikoti dauke. Xabi, aleginduko da, arantzazuko gatibu aldanik eta hobeturen sentitzeko. Beitu. Ostras, nitoko da un honor. Hore bat. Nabaren kamiseta erutea, esan bai. Lehia bizia daukaten naufragoek euren artean. Eta gaurko abordatzean, arnasa sakon hartu beharko dute irletako zeharkaldian jarraitu ahal izateko. Gertu, aurrera! Naufragoak, ongi etorri 6. atalera! Ni ondo, ni zapo. Ni gaizki. Ni buia batekin izan dutela. Eta amets txarra eukidula. Amets txar bat eukidet, zulo batea eroina eta zulo horta eroitzerako bote bat eman dut, eta hau ja, susto bat hartu dut. Kriston susto hartu nuen. A ber. Mikel! Etxoak azten dira agertzen, eta nila joan paseatzera. Ez que gainera dirudi jartzen direla naita hemen, en plan, hemen nago, egunon. Azten zara horrela, azkenean. Zaplasteko Ez fase bat da. Altxatu gara eta gozaria. Ezin hobe, ezin hobe. Erabaki deu hor daun frutie sandiak kenduta oain jatie, pixkat indarrak eta hartzeko proba aurretik. Baraja baten moduen. Ondino ez da haren bat, ze bakarrik neska bateko, baina... Baina pozik. Baina gau humore desberdina dekotatzuko baino, Osa, askoz be ondo nau, hobeto nau. Pasa behar dena, zozte ardure, eta bueno, ez dut emongo buelta gehiago buruari, bai aurrera, beti aurrera. Ziur nago gutaz asko itzen dutela hontan. Atzo ikusi zen erreakzioak ez ziala izan super onak ez. Ondo hartu gintuzten, baina aldi beren gaizki. Orduan gainea irabazi balin badegu eta guainik eta potente ikusten bagintuzten, guain gaude indartxoago zehan dugu, deskantzau dugu. Nik uste guain itzein gozutela gutaz. Besteen problemak besteenak dira. Osa, eurak txarto badauz edo azerretzen baia behien artean edo beldurra baukate respetua. Horien beraien problema da. Huetxako asko sobeto, ze beraien burua hasiko da berriro hueltaka. Edo Xubantainoa edo Inge eta Mikelek itzen gozutela igual gutaz gehien. Ze atzo ikusi izan ziala igual gehien molestau zianak edo gure itzuleraz. Gehien, ikuste zitzaienak aserretuen edo. A ber, azkenin Josebakin ez ditu ikusten egun pili ere pasau. Gero hori nola gatibu izentzin, baina egun bat gutxillo eta hurrengo egunien ane hontzin eta gero botazio eta afuera hori. Josebakin hartu eman hori gehiago eukideu zurinekin baino. Baina gauza da hori da, ez uztia berriz ere irazten dira. Gaur galtzen badute, askoz beho, Ontsia zelan bikotea gaien, eta bizu gaien apurtxo bat ona folgorizua gustatzen jakuna. Beitu. Ostras, nitoko da un honor. Eta nabare, bale, ez egin porta? Ez hemen badau. Bale, eskerrik asko, klaro. Ekipo gehiago. Hore bat. Nabaren kamiseta erutea, esan bai. Arpei honakin zatozte, Bai, pentsatu. A ber, noa juntzeate. Belerora Jateko oiaskoa. Ole! Arroza, gero inaban modukoak hori ensalada. Que bueno. Gokio nun arraina. Ezkenean ez da inbeste. Baina aktibatu behar geha, porque bestela... Egon nahi bazu hola. Guk uste izegu. Beldurra somatzen dut hemen, oiaskoa eta arroza jan dugu. Etzai asko gustatu hori. Eta bez, jan, da gainera, gero primeran deskantza egin dugu, batzuek ez dute zebet deskantza, batzik
Guetxako, vamos, super ondo. Harremanak ez dira errazak izaten. Batzuetan, hobeda arnasa hartzea, burutik pasatzen zaizuen guztia bota aurretik. Gaurkoan, bi aukera dituzue, arnastu edo lehertu. Apnea deskartatuko dugu, ez? Bikoteko bat igual nunbait dago eta besteak zehozein behar du. Eta honek faiatzen duen hau erori. Zurinek erranduna igual ideia hona da, Euskalo. Ez dugu asmauko? Sorpresa. Bueno, ba. Naufragoak etorri! Zemu, Zurinek Joseba aurpegi ikarri jakazu, Primera, gaur, bai. Hartu genuen dutxa bat, ia garbitu. Aboia gaz, hilea garbitu dana. Ondarrak hindu, hori izan da. Joan, berak abeira eta ez duzu entzun nahi, ero? Nahiko entzun diot, lelo. Bai, eta Zurine, kamisita hori, nondik atazua? Bueno, bai, Josebako pari indit, gaur goizen, Unaik utzi zion bere kamiseta eta utzi indit. Bikote ginen, guain gehiago. Oso ondo, gaurkoan urrengo itxu-itxu proban gaude, bai? Gaur, garrantzizkoa izangoa, birikak potente eukitzea, baina aldi berian, bai kontzentrazioa eta bai lasaitasuna mantentzia oso garrantzitsua da, gehiagoak kaso, bai? Urduri jartzen baga, biosmaiztasunek gora juten da, orduan gaur, birik izan aldean dirik ez da, baizik eta hemendik ibili biga, garunez lasai, biostaupadak maiztasune baja, aldanik eta astiruen jun. Beraz, ongi etorri orduan, apnea probara, bai? Esan dut. Hau ez dakit, olimpiadak uretakoak edo zer da, naufragoak ez dakit. Naufragoak uretan ibiliko zine, argi eta garbi egon da, ez da? Ja, irletan, no? Lurrean be. Baitare. Claro. Bueno, igual animatzeko, esango tzuet, sarixo oso nadala. Gozek ez pasateko aukeri hauke bentsat amendik aurrea. Izango zue, lupa bat eta arrantzako kitare bai? Arrantza hemen bintzat sorran dakazue, eta soaiteko aukerak azue, hemen aurkitza dituzuenak krisko Bai, haize honek ez du asko laguntzen ordia. Zer nahi zu, naufrago metxero batekin izan ala? Ez, baino. Zana piztuta ere zeitu nitzaliko ala. Bueno, hini jokua, ez? Hori da, aurrengo jokuaz. Bikoteko bat, bostok batera urperatuko gara, behi azpi-azpixan lurrin jarriko zase bertan, eta buruk urteten junala, gu kronu gelditzen jungoaz. Gustako askun jakitxi, zeintzut izen lehengo bostoien. Biok lurperatuko gara? Bikoteko bat. Vale, eta bestea eze. Lehen da bizi, bikoteko bat. Xuan Ainoa? Zukin da gero nik ingot. Ez que igual ez da zukiteko. Zukin. Bale, ingoet. Ainoa lehenengo, oso ondo. Jabata Naroa, Jabata, Mikel Inge. Zer nahi duzu, Listo, orduan bagi hau, ezta? Altza esku, mesedez, lehengo horiek. Bueno, orduan jakingo, bigarrek bikotorren lana. Zuekongo zase kanpun, sartuko zase banaka, da berdin. Buruk biztaratzen dizenin, guk kronu gelditzuko, eta lehengo kidin eta bigarren kide horren, bikotorren batuketa izango da zuen denpora. Zer iruditzen? Igual media egiten badugu, jo que se, bost bat, ez? Unibertsitatean mazala, ez dakit. Aprobau. Hori da. Jabata eta Naroa. Intzan dutxu probak eta ongi gauza da nerviosten izeliken, urduritzen izeniken, nabaitzen dela asnasa falta hori eta ber, bueno. Zoze ikustetazu, kejari, golatu, azpikolatu edo zer. Dana ondo, ez da? Dana, momentuz dana. Kolori guztoko, gardena. Bai, dana, oso polito. Sartzeko gogoekin. Mikel eta Inge. Hau ez da jarrera, baina ni txungo ikusten du. Esan genuen bezala, konfiantzazko jokoa da, itxu-itxuan da. Orduan, bigarren tanda hortan, guretan guran barruntza zaudetenok, zuen bikotekideak laguntzea junal izango. Nola lagunduk, animatzea daka, inukiten. Eta hortaz gain, aire aukadak ematiare badazka. Ja, baina... Zehaukat haua, herpesiz beteta, osea... Igual nahi zezu, haize ufadarik ez emon, eukeria. Opzio ona da, aukera ona da, ematea. Hori zaie da, hori ez, ure sartuko da baita. Bai. Nik espero dutena da nire mutila ez asertzia, Esto pues dela joko, vale? Osea, kaso, porque... Putia kasue jaitzeitea, bai, prestatu, kontzentratu eta binaka.
dut aguantatzen, osea, eskeni... Bueno, da... Ezagutzen bai azu pizka bat, naizela super urduria, eta jartzen azela, osea, joko hasten den momentutik, pu. Eta nork aguantatuko du, hau dela... Sokorrista. Bestela nork ingo du. Iguala llegatzen nazen 2 minutura edola, ondo dagoela. Bueno, Oberen Joseba, azkenean bakrigu surferoa eta sokorrista dana, osea, hau bai dela bere terrenoa, ez? Eta Xuban eta Ainoa ere bai nik uste dut ongi biliko diren. Ze Josebak 3 minutu aguantate baitu. Ezke lehen, handik gaina justu, antxe gaudela, amneak eta itie gustatzen zaizkolat, normalea 3 minututa edote dela, orduan ni kapazidade hori ez dauket. Inge badakigu Urazpian zailtasunak dituela eta Zazelbe bai, ez? Orduan horrek, bikote horrek zailtasun gu baino zailtasun gehiago badituzte, hobe. Ni Urazpian txarto moldatzen banaiz, eske egon gara repaso egiten eta froga guztiak izan dira ia berdinak. Ondo bate saionan entzako izango da de puta madre. Pues nire jartzen badoztazu peso morto egiten, bai izango zan de puta madre egunero pisuak altxatu. Claro, ez nago pikatuta. Aspergarria iruditzen zait ez zaidalako ondo ematen, ez da pikatuta zergatik egongo. Ni, claro, ni logikoki ez naiz aspertzen ondo ematen zaidan gaza bat jolasten. Igeri egitea ulertzen dut, baina eske ja, apnea guztietan zertarako, eske horretan ez duzu ezer demostratzen eta gainera, hori, niri gainera ematen zait supertxarto, agoiatzen naiz asko, ni behintzat oso txarto pasatzen dut, osea, hori saiatuko naiz, beti bezala, baina, beti bezala, txarto egingo dut. Eske, joder, konfidantza joaten ari zait pikutara ja. Baina Zazel gero ondo moldatzen da, Atzo ondo egin zuen. Osea, Andrearen animoekin ondo egingo du, ondo konpenetratzen diren bikote bat dira eta nik uste ondo egingo dutela. Igual beste bikote batzuk ez dute... Egingo edo ez dute nahi igual egitea hori. Airea pasatzea bata besteari, baina... Guk nola ez daukagu ezer ez galtzeko. Hori, pixkanaka egiten bada bai hartzen dut. Pixkanaka igual... Bai, pixkat bai hartzen da. Es que ya en la desesperación... Bai, hori da. Mutia dago azkenin kanpo eta iarran, pues ez da gindola sentiu. A ber, nik uste dut ententxu hartula perfectamente, minio. Ez dakizunez, karo, me banio zegoen galdetuko nio, terran ziten lasai. Nio, karo, itxin dagoen ez da hori, pues ez da gindola hartuko dut, ari porsi, kaso, nahiago dut hori. Oixe, pues ez, a ber, hasi por hasi ez praktikatu. Hautiken nahi aizi botatare, nik hori hartu, kantidade hori ezin dela gehiago biako nau. Ni pasatzen badizut ja arnastuta ez du ezertarako balio, osea, hartu behar dut oxigena dena, no? Ja nago lerdo moduan, ez dakit. A ber, nik uste Josebak ingo dula Oberen, guztion arten, individualkitze egiten. Eta ikusik, nik uste igual ezberdintasuna markatuko dula, nik abertzen bat aguantatzeten. Horri biliko gehala, así que nik saiauko nahiz aldeten Oberen iten. Bakoitzeko lehenengoa prest, barura sartzeko. Lerrokatu hor, egurran parin, eta esku gora. Gogoratu, lurrean eseri, Venga, Mikel, Opa, jabata. Uretakoa prest. Gertu, 3, 2, 1, aurrera! Asko ahi aguantatzen, Ni baino gehiago bai. Mikel, nola ikustezu? Mikel ondo, niri oso gaizki. Bai, horrekin zoaz, ja? Eta naroa zu? Nola ikustezu, jabata? Ni jabata aitzongi. Nik atua da. Venga, oso ondo, Mikel. Hoi da, Xuan. Asko ahi aguantatzen Ainoare bai, Zurine nola ikustezu?
Sasel? Joder, superondo, Andrea. Haupa, Andrea. Vieja bata bien. Vieja bata bien, artista. Bueno, oso ondo, Oso ondo da noi, benetan, Minutu badakazue bigarren estrategia bat iteko, mentalizatu, animatu, bai. Ni ja agobiatu naz, igual pentsatzen besteak, osea, ni ez neukala airea eta besteak hor zeudela ondo. Baina, eske hartu dut supertxarto, ez nekien nola hartu airea beta horrekokin. Egin dut supertxarto. Eseri bat zera lurrean, bino, egiten zu, hola. Orduan, gehiago pisatzen baduzu ba, hobeto, pero eske ni naiz como pluma bat, eta indar osoa, Horretan, nengoen, ia, etzanda en plan, eta korrontea que me llevaba. Egin behar izan dut indar handia lurrean egoteko, eta horrek bebai azkenean ez urduritzen, baina airea gazta dut egiten dozu, da horra ja, pentsa, hasi nazenan jendea gorak ikusten, digo, bueno, guandau behar dut hemen, como sea. Oso txarto ikusi naz, beta aurrekoak azkenengo momentura arte ez ditu jaitsi eta jaizterakoan ura sartu zait, orduan arnasten egon naz ura urpiloa sartu zait sudurretik. Boa, ni lasaitu nahi za pilo bat. Ez un pentsatzen beste aguantako nula, eta nik banekin kontentrate bali manitzen, aguantatzen nula. Bakarriken uste baino pixket gutxillo. Porque nerviosa garri naiz, ja katiek da ikusi, eta erten dut, eta gaina ez naiz erten. Hola, ondo erten dut. Eta beak zeitun erten du. Orduan zan dut, ai, mierda! Orduan egin dut. Baina, bueno, guztua. Minutu eta... ez da hit, hogei edo horrela egin dut. Bai, minutu eta 22, hola nahi berak minutu eta hogei, minutu eta 22. 55 segundu edola, igual gutxigo, 40... hortik. Igual, ikusten baduzu, Sasel lehen ateratzen dela, lasai egon, aguantau, eta... Sasel jartzen da oso urruni, Si suena la campana, suena la campana, baina... Orain ja lasaiago gongo da gainera, ikusi duelako Mikel urten dela garaiz, orduan errez daukalako. Eski egin duzu bertxarto. Irabazteko. Sasel esaten du beti eta gero ikusi nuen atxo superondo, osea, jarraian jaitzi zen eta hartu zuen txampona. Naufragoak, etorri! Venga, zuen lekutan, mesedez. Kalkula zue, denporak, Ainhoa, Xuan. Minutu barrena. Eta gero ikusi dut Joseba 2-3 segundu pixkat berandu erten dala. Igual izango dut 5, baina 10 ez. Eta, Zurine, zenbat? Nik pixkat gehiago kalkulau dut, minutu eta... Bai, minutu eta... Eutekin. Eskerrak ez dian inber kalkuluak probantan, ze oso txarra zeate kalkuluak iten, osea, baino gero jakingo zuen. Aurrena bigarren tanda, bai, eta hasiko geha Naroarekin adibidez. Bilak eskua gora, bale, no bezala? Ikauen, dio. Naroa gertu, Jabata, ezin da lagundu. Animatu bai, Jabata, izi botateko bada, ahoz bakarrik ezin da lagundu ezikutu. Prest? 3, 2, 1, aurrera! Aros, como dicen, hay problemas, egin en plan. Asko aguantatzen ari da, Bai. Nola ikustezu, Super ondo, bai. Asko, Beldurtuta? Kalkuluk iten oain zuek? Hobeto ez. Kontzentrauta zaude,
Xasel? Bai, benetan, bai. Ondo. Joseba, asko da aguantatzen, Zu baino gehiago iraungo? Hoi, minutu bat pasata, ondo. Agobiatu naiz, Enun uste. Bai, ze sartu zitena ura horrein hola, pizkaraka hola. Bueno, oso ondo orionak. Eskerrik asko. Uste danak harri dut utzituzula eta glup induela. Osea, gero ikusiko dugu orduan zenbat izan dan, bai? Bigarren izangoa, Xaxel, adibidez. Egin behar dituna da, zure txarra. Honekin adien gozaz, ez da? A ver. Egin dut oso txarto, ja. Remontatzea hori... Bueno, ingen eskutan da. Jarri urduriago. Kontzentratu, lasaitu. Xasel orain lasaiago doa, badaki Andreak egin duela Mikel baino gehiago orduan erreza daukat, hori bajatzeko igual bermu bat, berdu. Marianito, lasaitzeko. Xasel? Gertu, 3, 2, 1, bera! Baina ditxoa, baina gara. Bikote itxoa. Bai, baina ezken ni Mikel baino gitxiago aguantatzen dut. Hoi ikusteko dago. Eta orain, presioarekin... Harrera, zupak azu sobran horti. Etxegin dugu, ja. Hale, Xasel, ondo! Xasel, Andrea oso ondo. Venga, Xasel, ondo. Vale, bakarrik arnaz hartu behar duzu, eta aguantetik eta Andreak ondo. Oso ondo, neskak, zer modu, Xasel? Harriak goruntzo zioan, orduan ni negoen, como hola, harriarekin egiten beruntz, baina hori ez dut asko pisatzen, orduan azkenean egon naiz gehiago. Harriaren zain nire buruari osaino. Ez dakit orain ez da hitz egiten ere ez. Zemat uste oso aguanta dozu lehor? 15 segundo. Txarrak zase, kalkuluk eta etxen txarrak oso txarrak. Ni matematikakoa ez naiz. Letretakoa naiz. Andrea da, ez? Bai, hori, bera. Inge, zema pentsate zu aguanta da bela berak? 25 bat. 25 bat segundo? Igual gehiago, 50. Bueno, hurrengo bikotia izango da. Zurine, adibidez. Zurine eta Joseba. Hau oso ondo egin dut, baina zu asko biletan, gaur zuen edo zuen eskuetan, Venga, inauguratu behar duzu estaria. Inge, denbora dakazu, kontzentratzeko eta taupada jeisteko. Ni, ditu nago kaka egiteko gogo batzuekin oraintxe bertan. Nervioengatik, suerte. Eta igual postura. Socorro. Zurine. Gertu, 3, 2, 1, zera! Zuan, zemuz, bihotz taupadoik. Ondo? Ondo. Lasaituta. Importante, Ainoa, eta zuk, launtzeko eta...
bata? Arabera 40 segundo inguru edo. Eta aukerak? Denbora desente egin dago Zurine baino, así que hor egongo da. Ikusiko dugu egin zuba me... Eta Zurine? Zer egiten dago? Zemuz, zer gertatu zaizu? Enun hankaiten, hor geldi egoteakon, ja azelera hui naiz, porque enun ikutzen, garrun neon flotatzen igerian, garrun geisteakon, arnasa botaet, eta behan ja eneukan arnasik. Bueno, ba, hurrengo bikoteak jungo gea, eta izango da... Inge, venga. Ze? Aurri berko zailo, venga. Animo. Eixeri, azpixan lurre ikutzen da eixeri. Andrea, urduri. Bai, bez, igual gure esperantza bakarra da, orte, igual Ingek Andreak baino pixkat gutxiago egitea, eta orduan igual konpentsatu edo ez dakigu. Hola. A ber, ez? A ber, ikusiko dugu, a ber. Inge? Bai. Gertu, 3, 2, 1, bera! Bueno, azken aurreko bikotia dira. Gutxi gora bera izate pentsatzen nola jun leiken dena. Joseba, ze izan pentsatzen? Xubanek ondo egiten badu, apurbet ondo egiten badu. Dute eurak izango dizela irabazleak. Ondo Inge egin daia. Tenengoen super urduri. Osea, eta gorderu eta aire baina ezak super urduri nengoen. Eta neukan bidotxa, ba. Das, ondo. Bai. Ya está. Nengoen jezarri eta begia zabaldu itxez nekien zer egin. Eta somatzen dut airean eukala ondino, baina agobiatu naz eta igonaz. Io ez taupada egin, ez da? Osea, patata horrela, ba. Hemendik ezin zen relajatu? Ez. Ez. Egin barko dut meditazioa eta yoga. Jo, Bueno, azkeneko bikotia falta da. Xuan, prest? Nola kasu bihotza? Lasai? A ber, pultsazioak hartzeko. Hoi jarriko naizela hor bizkatu urduri txamar. A ber, Mantzo. Señale hona aldo hori. Oaingoz bai? Ikusiko dugu hor barrun. Nola ikustezue, Xuan? Ondo ingo. Ondo ingo xiur. A ber, gero urazpian ni bai problemak eukidoaz Arriagatik igual. Problematxoen bat eukita bai. Bueno, ontsi ikusiko. Xuan, entzuten? Gertu, 3, 2, 1, venga dera! Zeja bata, zelan ikusi zu? Pentsatzen igual pizkat gehiago egongo zuela. Egongo die gauzak nahiko parekatuta pentsatzen dugu. Borroka gongo da horre, Xuan, oso borrokauta do, Edo ja, bera geisteago, ja kristona arazun eusken, porque hola neon, ja. Harrileko ora, neuk alde batea, bestea, zaila naiz, baina, iruditzen zan naroak busketiek kenduko itela, enitzela aliauko ez da hainoan zenbakitare. Gutxi gora era beti 40 segunduak kalkulatzen ditu, baina ez dut uste horreare aldean nahi zenik, oseak. Bueno, ba, segi zuen lekutara, eta bantxe jakingo dugu, bai? Ez egon nahi, 15 segundos agitu. Gehiago. Bera jeitzi, begia zabaldu, kamara ikusi dut, begiratuz gora, agobi ez dut Mikel ikusi. Digo, oi, zarratu egia, berriro zabaldu eta gora. Eta ez naz kontzentratu eta ez dut zenbatu eta ez dut ez egin. Bien. Ondo. Ai, Dios, pentsaet. Zailan nahi zago handatzen, baina, ja. Ni hola.
Behin itxita honaiz bukaeran irikiet, behitu zetut. Kasu hola. Ni haserre. Nire buruakin, bueno, bakizunen zerbait ondo indezakezula eta ez dozunen iten uste bezain ondo, haserre, baina bueno. Hau irabaztea zan entzela. Egia, ez gaina... Gaina zutxako, zure gatik izango da, así que... Gaina uste nire nula inen gaizki ze, sartu nahi zen ja apuratu eta hori dena, erraten nuen. Bai, a ber, Saser Andrea baino gutxiago... Bai, orokorrean ikuste gehitxiago, nahora izan ezik. Bai, baina inge ni ustez, ni baino gehiago. Ikusi dut, Saser, en plan, horuntz begira. Eta esan dut, bale, aire hartuko dut eta emango diot. Eta orduan, sartu naiz berriro, eta zenuen, en plan, bizkarra ematen. Bapatean, momentu batetik bestera, eta nire en plan, jo bino hau, aserretu inda edo ze, ostia. Ikusi duen ja izan da superberandu ze, eskin horri da bendik eta ni en plan de ja goruntz juten. Biratzen zegoen, orduan ezin dut izan, aia pasatzea. Horrein txabertan jaskenago pentsatzen kanpokoan. Lehengoela hemen pizkat mente fria pentsatu gabe Jose Galumean eta horren, pues bueno. Bize ikusten dugu eta listo. Ez que saiatu naz negarrik ez egiten, tio. Baina, bueno, ez que igual kongizetik ez naz beregatik alden du beste denbora inoiz. Eta pues pena, baina oso posike, osea, ze kanpoan dekogun bizitza superpolita. Uste zitzaion askatzeko gogoekin ja eta igotzeko eta horregatik ahalik eta azkarren egiten nuen ni bai berriro uretan sartu, berak ni ikusteko eta nirekin lasaitzeko. Eta bueno, ez dakite asko. Zain, lagundu jazu pila bat, eskerrik asko. Baina, bueno, saiatu nahi zuentzat. Hori da. Ba, a ver, ikusko da. Eta behingoz irabazten dugun probaren bat. Egon entzen ongi, Hor egongo da, Zer ni baino beto. Ni uste dutzu bera baino beto egin duzula, Hasi naz kontatzen, ez dakit, hor egongo da. Mino super justu, Bai, eski egongo da... 2 segundo. Segundo batzutara, bai. Naufragoak, etorri! Bueno, joko ikusitxe, denporak ikusitxe, lurrenetan nire parte, zorionak, kriston denporak egizue eta batez be, lehengo sartu zarieno. Lan bikaina. Arrituta gatu da benetan, danakin. Mateu birik atxiki azkazula, baina hundi azkazu, Ez dakit, osea, bueno, batzuetan gauek Saselek esaten dit. Andrea, baino arnasa hartu. Ez nago holo egiten eta bapatean. Mikel, pasazaizu aserria? Ba, ez que egin dut hain txarto, kemen. Ez da bukatu. Ez da maitu, baina, bueno. Jakir mina eukiko zue, venga. 3. postuakin hasiko gea, bai? Xuban, Ainoa, zuek zeate, bale? Ainoa, zure zenbakik izan dira astakei bat. 2 minutu 7 segundukin dituzu. Ole, Ainoa, txabal. 2 minutu eta non pentsatzen. Bale, orduan denera dituzue 2 minutu eta 52 segundu. Ai, ondo. Bueno, urrengo bikoti. Zeintzutiz? Basu ezase, bigarren, Joseba eta Zurine, hau pasuek. Guztira, 2:59, lan bikaina. Ondo. Eta guain esango dut lehenengo postun bigarrenak zenbat denbora indun. Bigarrengo tandan indunak eman dio garaipena bikotia, orduan garrantzitsua da rekalkatzea, bale? Bueno, minutu 54 indu bigarren honek. Bakizu zein dan, Zorionak, naroa jabata, bai, zuek zeate, bai, osuto. Zuek zeate irabaziak, animatu. Zuek jabata, zei rifardo hori. A ver. Zorionak, oso ondo, zoragarri, pozik. Bai, joder. Naroa, oso ondo, Eta guztira indituzue, 3:57. 3 minutu eta 57 segundu. Zorionak, bikote. Beraz, kompletuenak izan zeate. Hora, ez du urtezu, baina indartxu zea,
egitan, pasatu dugu dira gaizki, bino... Berez izan du, urrengutan ordu, gaizki pasatzik, hola batu animatio hori premiuk. Ez da txarra, joe. Postasunaren abarmendu, berda, ez? Ospatin, berda? Bai. Ez da egunero irabazten. Ez, baina ni gauza honek... Ni gauza honek barrutik eraten ditut, eta pozik nago gaina azkenean bikoteko lana denez, eta gaina bakarkak etorri garen, bueno. Bueno, bikote, zuen sarixia hemen da, baina joku honen garaia izan da, kanpai joti tokaten gatzu, eta jun eta jo kanpai bisio, mesedez. Urazpia, venga, disfruta! Venga, opa zuek, venga, ba! Urazpin zeo zentzutezan? Kanpaia, jarri hor nora zure. Venga, zabalduta ikusi zerranda erakutsi zuen lagunai. Ez. A ber, zabaldu atera barruan dauden gauzak. Ostras! Zuentzako da. Kaja egunetza da? Bai, zuek eramango izue, bai. Bueno, eta hona zikoaz, azpitxik, gorantz zela gabizen. Hau da, bigarren postan urten dozuenak, bai? Eta batekin da 25 segundo, txarrena izango zan, eta bigarren txarrena banakako horretan 40 segundo. Inge, ze uste zuzun? Ni 25. Zuk 25, dinozu? Bai. Ba ez. 40? Esan dizu. Pues bizinan ez nuen egiten 40. Oso ondo, Inge. Ni berreta iren ditu? 25. 15 espero nituen, orduan, bueno. Diferentzi hori, Andrea Mikel, horre hongo da, pixu hartuko da bena lehengo posta edo lehengo ronda hori izango da, lehengo izango zen 59 segundo, eta bigarrena 1:31. Beraz, Xaxel eta Andrea, zuek aurretik, eta gaurko joko honetan galtzaile Inge eta Mikel. Joa, 59. Eta Andrea, zorionak zurire bai, kristolan hain dezu, Zorionak, neskak? Bueno, bikote, buia hau zuentzako da, gatibu zeate, bale? Animo, bikote. Bai. Agur, ikusiko gara. Eta ni gauza bat esan nahi dut, gubiok kanporatuak bagara galernan, ni behintzat ez naiz bakarrik geratuko. Biok etorri ginen esperientzia bizitzera batera, eta ez dugu nahi beste pertsona batekin egon. Nik ez naiz geratuko inorekin, ni ingerekin etorri naiz eta listo. Ja nahiko aurra zoazte, baina hendikan desente geratzen da baitare, Aber, jabatatan aroa zuek ja janaria lortzen haste zeaten, Hola barruak... Zaiatuko gara. Zaila egongo da, Zeratik esatezu zaila dela? Zaila nolako, gainera... hori, azkenean jokuak irabazi nahi dituzu, egia da hortan ematen badituzu orduak energia eta gitxiago dokozu. Jabata, zenbat aitzaki? Ez dira aitzakiak. Baino. Hemen, irla, arrezife zingura utakazu. Badakigu. Hemen dago fauna. Badakigu, bai. Lehorrian baino gehiago dakazu itxasuan, aukera sobra. Honekin, lehen bez saiatu gara, baina honekin jarraituko du saiatzen. Baina lortzea saia da. Hartu zuen gauzak eta segi, venga, kanpainura. Erarte bikote. Behintzat gaur ez goaz galernara. Así que oso ondo. Ondo. Iritsi da gure momentua. Bakizu egiten dozuna, gero bueltatuko zaizula. Batetik edo bestetik bueltatuko zaizula. Eta azkenean, guri toka ditxaigun beste egunean gauzak hartzea, eta bain emotea. No, tío, no. Ay, la hostia. ¿Sabes? Se pasa una. Amnea. Amnea, baina jendea denbora batzuk. Zitora! Jo, esan duen mesedez, hau eta hau ez utortea, eta justo, tio. Ja. Jan dizute zauze frogan? Ez, que bai, izan da amnea. Eta jan barik ez, ni pentsotan rekompensa. Atzo jan genuen fruta gu. Jan genuen fruta. Epina eta zandia guztia? Ez, pina...
Pina erdia faltzeko. Pina geratzen da. Esan genuen esos cabrones, Ba, penakin, eske liada bada. Zebizetako bat gainera gurtu bar gaintxo bertan. Osa nire integable biak ziren eurek eta eurek. Beitu, eta gauz ja lauro. Ez gaude triste, Kago leche, tío, kago leche. Zan dugu horrek ez etortea, tío. Horki irabazi dau. Irabazi dute jabata eta... Oso ondo biak, pareko, ia 2 minutu biak. Eta zer izan da saria, do? Lupa bat. Lupa bat. Bueno, baina jabatak deko. Bai, jabata igual egin Hori bai. Eta gero sare bat. Sartu naiz ikusteko ea arrainik bazegoen eta bazegoen. Da, sarearekin joan azedako, ja zenia ikusten eta ez dut arrainik bez ikusi. Baina dinamika ikusi genuenean esan genuen, Karo. Gero ez gara indartsuak, ze behitu. Ez, baina gure ontz bai zeni guk egule moduen ikusten gara, hartu txokon gintxan zan berri betan horretaz. Itxasoan badira frogak, zuri ikusten zaizu pizka bat ahulago. Baina gero, Orduan, ni boskatuko nuke nigatik, kanporatzen. Claro. Ur frogak izango badirezen, ikusten dute ilargi pizka bat ahulago, gu baino. Zeurek neko argi deukie eurek izango diela... Kaleratuak. Baina guk ez dugu ikusten alako argi, Azkenien hor laguntasuna bauelako jokuan be, bai. Indartsua die, potentiena die, baina ez dakit... Baina jatorrenak be bai die. Ez dakit, jente askokin eraman die. Zubanek eta Inoak segurazki eurek salbauko dabez, osake guk jasoko dugu botoa. Mikel Dainge gure parekuk ikuste diteu. Orduan, ez zigula inporta finalien gure pareko batzuk eukitzie eta Xabi nik gelditzen nahet, baino ni jargikin ez daketa inbesteko zea. Ni igual genio askoku naiz, eta askotan etortzeanin, ez dut aguantatzen da esate dit aldeiok, ez dut naiz pentsatzen. Ez kiztak geldik egoten ez da, eta hain, tia, egongo ala izerte, hola, orduan nahi hoet kanpoa. Baina niretzat Xabi... Ilargik Xabi demorezun arrastratzen ibiltzie igual... Nik hori iztuta. Nik ez den nahi Xabi berriz sufritzen ikusteik. Zenik ja ezautzet pixkat Xabi eta badakit hola segio ezkeo Xabi eroiko ala segituen. Nik Xabi hola ez den nahi ikusi. Beste aukera bat izen lehizke, Ilargik erabakitze baldin mau aldeitia, ba igual aukeri emango joela... Xabiri gelditzeko. Eta bueno, etzan eskion hori, Zartara, Xabi hemen mantentzen dut, beste bikote horietako bikote fuertie izango zen baita, Oso fuertie. Oso fuertie. Orduan ja... Sasiel eta Andrea dira inkognita bat. Jo, Mikel eta Ingerekin, ere ondo moldatzen gara. Bai, oso jatorra dira. Pena handia izan da, ikustea, joango zirelagatik. A ber, pena handia ere ez, haiek ez baziren, gu izango ginen. Bai, aldea. Baina, hori beste aldetik, bai, pena handia da haiek jutea. Ni haiek banintz, igual traizio bat bezala hartuko nuke. Bai, orain ez da gudela, tentsioa pixka bat gehiago ikusten da igual, Ez gaude hain ondo. Eta jabata, zelan beti etorkizunera begira dauen, ba igual bebai eurek enduko dutziela, azkenengo finalera begira, kontrinkante ahulau bat edo ukiteko a priori. Jabata pentsatzen du irabazten, eta ni uste ikusten gaituela Xabi eta Ilargi baino indartsuago. Gero iritsi ezberdinak ditugu. Nik igual naz pizka bat zuzenagoa, eta nik, nahiago ditut Inge eta Mikel kanpoan. Joanen da pareko. Izan lehike baietz. Ingek ezauzku, segurazki Josebak bueltan kenduko dotziela eurei kabila hori eurei kenduko dotziela. Josebarekin dugu harreman ona, baina nik uste ere pentsatzen duela irabazten, eta boskatuko gaituztela. Ni berdin zait nori botatu, ze botoa eman, ze dana bota oskuen nahi eta niri, así que nik egingo igual zurinen nahi dauena. Berak pentsatzen dauena, nahi dauena egin, baina nik kenduko hori palua. Esango Ez dakit egongo dan aukera edo ez. Baina ni hori de juen
beste irla batera, buelta beste bikote bategaz, ezak ze, ni ez dut ikusten. Osa, ni Mikel egaz etorri naz esperientzia hau bizitzen, eta Mikel egaz joan nahi dut. Ni nago hain pozik berarekin lehiatzen eta sufritzen eta animatzen eta guztia, ze benetan, ez du nahi beste gauzari, bihotzez ari naiz hitz egiten. Igual, zigortzen ez gero ez aprobetxateagaitik, Baina momentuz eske bihotzez pentsatzen dudana hori da. Esaten ez du egongo dela. Bai, eske egongo die bita bi edo. Eske nik uste, eta ez dakigu ze pasako dan, bita bi geratzen bada. Ni uste 3 bat. Zaile. Geure azkeneko momentu arte ezin erabakite biligea, orduan. Bueno, jazta, erabaki hartuta da, jazta, aurra. Bueno, Inge, Mikel, lehengo egunean hemen zendeten. Oain ze sentsazio, beste aldean egon da? Bueno, hanzan igual pizkatin justizia eta mentristura. Xabi eta Iargi zer? Eurek oso argi dekiri eurek badoazela, baina nik ez dut ikusten nahi argi. Nik uste dut oso igual atuta egongo dela. Ez dakit, nervizu gakaz, itxoiten. A ber, ze pasetan natze hoin ja, nahuena motiba, haute ja aurrera egiteko, baina behitu non nahuen. Zeratik ez zaude hain konbentzituta? Oso jente jatorra diz, eske direz bikote perfektue, super jatorra. Eta zuk uste horrek estrategia moduan balio dula, beste bikotentzako? Bai, nik uste dut horrek eukinko dagoela pisu gehiago, nortzu diezen indartzuagoak edo horren estrategian. Baina argi dago, kanpamenduko guztik ez diala zure lagunak, hori badakizu ez? Hombre, bai. Normalea da gustatzea batzuei eta beste batzuei ez. Ezin da guztat jende guztiari ez. Baina bakizu danak ez diala konpontzen ondo zukin ez, kontuatu ze hortaz? Igual nire intensitateagatik edo... Zeratik ez hainbeste moldatu Jabat eta Ainoakin adibidez? Ainoa igual astiroago zabaltzen da, eta ezagutu behar gara apurbet niri konfidantza emoteko, ez? Ainoa, askotan esan dien muturra okertu ezula, Bai, situazio batzutan enbran, baina nahi errexertetzen zait hori, olaku naiz. Eta zu Jabata? Sorprendu daz, ze azkenean egia da berarekin ez dako dela harreman handia, esango dugu, baina ona izan da. Egia da berak esaten dagoena, oso dana eunera bizitzen dago. Zintara denekin ondo eroan, jazta. Eta Xabi, ez ezu hau airik irein? Zuk ze esatezu? Ilarrekin ibilizari esartzen, así que horretarako motzu eta aukera. Andrea, bera beira? Pena handia bien gatik, Xabi bikoten gatik. Eta Xaxel, beti negarrez, baina hemen jarraitzezu. Ni hemen Ez dakit hamne aiten, ez dakit indarrik, ez dakitze, ontan ere izondo moldatzen. Bai, azkenean beti libratzen gara. Tximizak hasiko jabantxe naizta kriston eguraldi hona auki guain. Eta kanporak eta hasi aurretikan, arriskuntza duten hoi, berriz ere, azkeneko hitza esateko aukera emango izuegu, bale? Zehatxik geldu itxitzen zemen, da esan hori eurari. Ez que ez dakiz ere esan. Osa, pena handia dekot, baina ez que ezin izan dugu ez ere. Ze, pena. Baina defenditu buruan, eska! Ez que zait buruan Nik dakan egurrakin! Jarrera ona dekogula jende guztiarekiko, leiala garela, laguntzen dugula, uste du rollo ona, gure gauzekin, baina bueno, sustatzen saiatzen garela. Ta Xabi eta Iargi zeuen txanda. Gube bai, dakizu moduan hemen jarraitzeko gogo guztizakin gauz. Igual Iargik espadeko harremanik pertsona batzukin, gutxi badeko, aukera bat da bai berai emotia hemen jarraitzeko eta ezagutzen jarraitzeko. Xabi, zantzai hona zara, Eta berri dinok, naranja kendu. Pena hundiz, baina naranja kendu. Ondo aztertu zue, pentsau dezue nahikoa, denboa eukizue. Bai, neu behintzet pertsonalki egon naiz denbora guztile pixkat out esatean bezala, ez? Momentu hau ni behintzet deserosono. Eta nahi dut ja jun horrea, esan, atea, gero igual damutu ingo gea, hartutako erabakileekin. Ez dugu gehiago luzatuko momentu hau, aurrian jarri, eman arrazoia eta kendu kabila, bai? Aber, ulertze zuen, Dakien bat, Ilargi, irutzeza zehala neska ona, baina ez dakit mentalki prepauta zauden egoera hauek superatzeko.
Eta aldemenin daukezun mutil hori, denbora utxien nahi behitzen, bihotza irabazi. Orduan, ez den nahi behak ez sufritzia programan dinamik ikusita, guretako jolas asko daudela, eta zure ahotik erten da bezala, iruitzezat Xabi kaltetu izen lehizkela. Da iruitzezat, izen lehizkela handicap bat zurekin baldima lehiaketan, arrastratzie Xabi, ezta? Gaurko galernan, importantzi gehiago eman diau bikotiek emandako laguntasunei eta Zer jarri gehizioz esateko? Zautuen lehen, ze kasu honetan nik uste dut primatuko dagoela laguntasuna eta hori jarrera hasieratik egon dauna, Eureka? Kasu banda Ainoa gauza politia Xabintzako izan dira, ez? Ez Ilargintzako. Ilargiri saia naiz baita ere momentu txarretan animatzen, porque iruditzezat daola mentalki ontxeola, eta demostrau indu, kapaz dela. Xaxel eta Andrea, tenga zuen txanda. A ber, eske azkenean lehenengo frogatik Xabi egon da guri laguntzen, gero txaluparekin ere beti egon da benga neskak eta etorri hona jolastuko dugu animatzen. Zuek ere, Osea, konbibentzia izan da superona, nio eske Xabiri eske izan da beti hor egon da, eta eskerrik asko da, bai, eskerrik asko zuten dugu, bihotz. Xabi, lasaiago? Eske gogorra da, bai bata joen, zein beste bikotea joen. Joa. Esan hitzez. Ostia, ez nuen espero horrela egotea, eta haien hitzak benetan eskertzen ditut, eta bueno, segitzeaz ezin dut esan gehiago orain. Bueno, Naroa eta Jabatak. Ni zuzena izango naz, badakizue bikoterik potentenak kanpoan nahi ditudala, hori izan da nire estrategia lehenengo egunetik, ez dago besterik. Ni bai nintela erran hori. Gehiemak gidatu gara estrategiari begira, ze bestelaz banimazen afinidaderi buruz, pues egiarran guantxe bertan nik ez dut jakin zerran, egiarran. Eta ego bietzen izpioz, ez zai gurtatzen hau, joe. Lasai, Alba lasai, Eta hori. Jarraitzuko eta ikusiko zean daben, kasu honetan Josebak eta Zurinek. Eta erabakia zuen esku dago. Bueno, jarratzu, ezagutzeko apenas ez dago euki denboraik. Xabikin kriston harreman haine, egia esan, no? Eta bikote, zehatez zoragarriak. Inge, bueno, nik esan izun telebistatik beste pertsona moduko bat espero nun eta zoragarria zea, eta zerte bai duten. Ni berdin zitzaidan batei bota, ze badakit zer gertatuko den gero, igual berak erabakitzea eta erabaki dau Mikel eta Ingeri emotea botua. Ina hundiz, Eta Mikel, irukabia aterata. Orain tristura ekogu, baina egon gara kanpoan. Handeko zuzen milaka juergatan, zopen, garrotikoa jaten iruz, edonon. Eta bueno, hau bai artistak dira, Geratzen zarete artista batzuekin, Irabaztera, Zuekin nago, Bueno, Inge eta Mikel, hemen amaitzen da zuen aventura. Bagoaz a la deriva, Bilbora. Naufragoak. Algortara, holan. Ni pentsatzen eban hori, 3 bat, Zuban eta Ainoa... Edo inkluso 4 bat. Zuban eta Ainoarekin egin dugu harreman politxa, eta esandako hitzak izan dira
oso sentikorrak eta jarri naiz ere sentimental. Niri pena asko mandozta. Haiek agurtza eta jakitea ez duzula jarraituko eta gehiago eman aldoztula, askoz gehiago. Estio bueltatu zaitezkete, kanpabentura, bai? Bueno, eta zuek ze nola plantatzen zuen baina abentura bikote? Guk irabazi gurogu. Horretara torri ga. Hemen egongo gara denbora guztian. Gatibu izango gara, egingo dugu buelta berdine egunero. Eta, bueno, bai. Lehenengo momentutik zoaz esaten banikoa eta hemen zaude, zerbaiteatik da. Orduan hori bai inberda sinistu, indarrak hartu, energiaz bete eta egurra eman. Irrikakin, gosiakin, beraz buia utzi, gatibuak ja etxeate, naufrago izatea igarotzen zuen berriro, bale? Venga, ba, segi. Bale, mila esker. Animo, hurren arte. Bai, gure harremana pila bat gogortu. Bueno, zetorren ja gogortuta, asko landu dugulako be bai etxean, baina eske ni oso harrona gondoan dudan pertsonagaz, super zoriontsua. Eskerrik asko, chicos. Bagenekin hori egitzako zuen botue, argi eukin dugu. Premioko zula laguntasune hor. Bai, akizton zalantzak. Bai, Jobi, bi libratu dituzu ya, Bi libratu dituzu ya, cabrón. A ver, nor botako zu gero? Rengoa nor botako da? Gabata, ya beraz. Ba, igual bai, Ez bera jango da. Bi libratu dituzu ya, Puto estratega. Inge, Mikel, etorri hemendik. Kaixo bikote, zelan zase, gogorretik junda galerna hori, negarrak eta ikusi di, zelan? Bai. Nun espero hainbeste sentitzea, nire lehiakideekin eta kideekin esan duten hitzak, erageratzen naiz eta postu naute. Joan eta Ainoa izan dia boto eman ez dizuen bakarra. Bai. Kabilak kendu ez duten bakarrak, eta benetan ikearri unkituta zeuden. Bai. Ikusetan okarritu zeatela, ez? Baina egia da azkenean egunak pasagala, soazela harremana estutuz eta igual, gu igual eurekaz egingoen berdina. Bisotako batek aukeri bertan jarraitzeko, zeuek aukeratu bizue, zeuen hartin pentsa, hartu denpora bat zuentzako, erabaki horren zein gelditxuaz. Gure lehenengo eguneko txabolara. Platan horrek zer digingenak eta? Bai, baina... Bera edo janari, tío, deko super gozea, tío. Hombre, ja platan horik ez, beste frutaren bat, igual jante zuten azuok, ez? Guk ez duguna jan. Ba, bestea zatitu beharko dugu jateko, ez? Espada, pagoaz gatibu berriro, gero ez dugu ikusten, bez, handia? Handia gaurman berde. Bai. Ni behar dut, ja. Gatzo jante zauri esan pina guztiek. Gu gatibu ginen eta eure jan zuten. Bi zer irabaziko dugu eta jango dugu, argi dugu. Pinarik ez dugu. Hori banatuko dugu lehia. Ez telegaratuko nazen dia barik. Eta dagoen papaia izango da gutxako. Toan por culo. Hombre, que perros txarratik. Hijos de puta. Diak nik ez dut hartu pinarik, deko derecho goztia, papaia ditzako izetu. Ni etorri naiz, ja badakizu. Zurekin bizitzeko hau, eta vamos, ni nao maite menduta badakizu, eta hau da errefortzu handia. Abentura hau zurekin bizitut, eta ez nuen espero inorekin bizitza. Eta eski bakarrik nahi dut bizi zurekin. Zu geratu nahi baduzu, baina ni badakit... Kastinean galditu ziatenean, esan nuen nahiago nuela bietako batek jarraitzea, da uste dut zuzarela jabato bat. Zure burua ikusten dut irabazle. Zure jarrera, demostratu ostazu, eske nola izan zaren, ni pentsatzen nuen hasieran hori, ni nintzela askoz gogorragoa buruz, igual zu fizikoki, baina, bueno, hemen bebai buruak asko egiten du. Eta orain ikusi dut, eske irabazle izan zarela, uste dut, zuretzako kriston esperientzia izan daitekela, ez dut nahi gero, da mutxea. Ze bai uste dut, hemen gauzak ematen dira, egun batetik bestera burua buelta ematen dizu, eta batean zaude hemen, eta batean
zaude hemen, eta gu orain gaude hemen, baina zu bihar bakarrik egon lazara hemen. Inge, Orduan, ni ja naiz irabazle. Bai. Ulertzen duzu hori? Bai, baina uste dut zuretzako abentura labur geratzen dela, osea... Ez? Ez dakit gai nahi zenzu gabe hemen egotea di. Ez que hori da gauza, bazarela. Eta egongo zarela superarro. Ni gabe egon zarelako, eta horrek ez du esan nahi ez nauzunik maite. Izki, klar, ez zara kapaza, benetan. Ez duzu baloratu, orduan orain bapatean da, ezin dut. Ezki, klaro, alduzula. Mikel, aurre egite dutxegu arazoi egunero. Eso nahi duzen ni hemen. Bai, klaro. Bale? Eratik zara? Bai. En serio? Bai, nahi baduzu bai. Bale, bai. Zu nahi baduzu? No, zu. Ez da, izan behar da zu nahi duzun gauza bat. Ez dakit. Zani egeratu nahi dut, baina zurekin. Ezkitorri nahi zurekin. Ezin da, baina gauzak aldatzen dira, egunero. Ez? Bale? Bale? Bai. En serio? Bai. Mikel, zatu nigan pila, Mikel, baina... A ver, nago lasai. Bale. Ya está. Bueno, bikote, ez da gogorra izan dezue, unkigarria. Ez que pentsatzen nuen ez dela geratuko. Ez que bera, dirudi niri zerbait zordi dala edo. Eta ez da egia, oza, niri egunero ematen ditu, oza, nire bizitzan sartu da, nire umea... Eta ez, biok etorri gara. Bale, ez deko aukera bio jarraitzeko, bali nahiago dut. Eta ez que merezidu esperientzia bai bakarrik bizitzea. Ze, da kristona, eta orain dago hemen, baina ez que emango dio vuelta. Eta Mikel, zein da erabakia? Geratuko naiz. Geratuko naiz. Erabaki ona, Mikel. Ni bihotxoz hitz egin dut. Berarekin etorri naz, eta ni esperientzia bizi nahi nuen berarekin bakarrik. Eta bizi dugu? Bale, utzi hitz egiten. Barkatu. Zin maz, hausarta izatea eta egitea ni bakarrik. Biongatik be bai? Beragatik, bueno, beragatik dena. Eta eskatu dit, pues, horrela izango da. Egingo dut. Baina zen bihotza, tio, bihotza. Maitasun asko da hemen, bikote? Pila bat. Eta ez bada kapasa, bardin maite izango dut. Eta eukiko dute nire semearen browniagaz, etxean itxaroten, Eta badaki. Txuleta eta hola garroa, Bai, eta dena. Ongi etorri berriz ere, Mikel. Eskerrik asko. Bai, Mikel. Eskerrik asko benetan, Oso ondo. Guztioi, Baina, lanzai. Ez que aventura bat da. Egon pozik. Bale? Mikel. Egon lasai. Bale? Lasai? Lasai gaude? Bale. Geratzen ba naiz, saiatuko naiz irabazten, Bale. Bale? Badakizu momentu txarrak pasatuko dituzula? Hombre, oraintxe bertan, ja. Bakarrik geratzen naizenean, baina, bueno. Bale? Beti, itxaroten, bale? Uta ez asko akordatu, irla bakoitzean kontxita bat jaso, bale? Honetan berriro, beste bat, bale? Zara munduko begi politenak dituen pertsona, krema bota, bale? Izo iukatu. Maite zaitute. Nire bai, Zutaz, superarro gongo naiz, pentsatu, berdin zait zer egiten duzu. Bale, zutaz, superarro. Hori, aunque sea, amuleto. Guaposa. Espero bat gaude bat izu. Animo pa el sur. Mareatuak eta difuntuak, Mikel, lasai. Atea? Eta behar. Seguro? Ikusten dut, pizka bat, desolatzaile. Ordu bat dara matxagu hemen. Darama. Bera horreztu nahi du, ni eskontza bat. Zirek ez dut ez da oidarik nahi. Pues da hobeto azpian. Vale, baina ez dugu jarriko hauek luzeak horrela horizontal. Mikel, ez gaiz eltzen.
hartu kakagun guztian mesedez, oza, nahikoa daukagu benetan, ezken nagoia kokoteraino, tio. Ondo, tio, ondo. Igual kamarak joan behar dira. Bebito fiu fiu. Ni bebito fiu fiu. Que le forma hau. Quiero dar sinvergonzón bat, izaten dira. Ez nahi duzen ni. Bai, claro. Papaya bai, ez? Bai. Eta zer mazbera zuen da papaya? Pinarera kontutan izan da, baina ezken niri pina da gehien gustatzen zaidan fruta, bai? Ez dute, reparte, beti da nik egin da, ez? Haundie nitzako, argi dago. Eurika jeian da bie pina pila bat. Ahí va. Txeiteko indarrak aukin bidien lehenko. Pena piñana, Dago torri buruen pina, Mira. Ez que atzo usan nituen, tia. Atzokoak izen ziren, atzokoak izan, egon zen, hori, un olor. Ez que ganera da nire gustuko, fruta gustoko dira. Ez deko zer. Que perros, chaval. Zatia. Ez atip ez gorde, zati bat ere ez gorde. Lasai zauden indazten, esateko morun. Nola oso azkar espresatzean, azkar hitzein, pixketa agobia egiten, no? Eta ez ni bakarrik, hemen gehioke esan baina nirekin aizeate hartzen. Azpeitine, hoxe, baten bat hola tokatze bat zait, Ja, Rocky odola ja goraka, Rocky odola. Bezaldea, en plan, zipakin, tabernan juergan batema da, ja, hola bezaldea behira da, ebitatzen nahi, bezala ja, zarrait, nahiz, orduan. Bueno, ingeia joan da, bakarrik nau, etxatxiren egin naiz eta egia izan daiteke, ni bakarrik hemen egotea osasuntsua izatea, nire burua hobeto ezagutzeko, parte honetan biziko dudana bakarrik izango da lehiaketan pentsatzea. Eta dakit igual osasuna den hori. Orduan ikusi behar dut nola moldatzen naizen eta egun hauek zer dakarten. Espero dut gauza onak ekartzea eta lehiaketetan ondo egitea. Horretarako geratu naz, Ingeren izenean lehiatzeko oso zaila. Eta bakarrik zailago izango da. Horregatik eukiko du zapia, Inge buruan eukitzeko denbora guztia. Piña, sandía. Sandía. La piña ya. Ando suedana ondo está, piña, Hombre, gero Joseba etorri da tajando zu esatia. Joseba zu esatia. Proba igual tianik. No, serre, eta nik, programa gauza. Ziterran ez zaudela serre, erraizuten teintzen dizutela, zaudela serre. Hoi da. Orduan, hasita hortiken. Nik enteintzen dizut, aserre gotia, perfectamente. Nik errandiate, atzo errantzela hola, hilego eta denak ador zeudela. Non errantzen? Nio, hola hori, berez? Nork esan zuen hori pasau zala atzo? Niztak goizin errandute, jamar duriken pina. Bai. Jakin, nork esan dauen, hori txegin dala, ez da, jakiteko nork asmatu duen, básicamente. Asmatu ez, jabata. Nok errantzunen plan hori, lo de bagenekila bat joan entzela prueba, oza, igaraile eta bertxe joan entzela. Ainoak esan zuen atxo eta Os habéis puesto tanta piña, que vale, que es genial, que otro día lo haré yo, eta ahí está. Genial, nik egingo bardin, pentsa, eta ez da pentsauko zuten, inorretan, eta nau supera, zerre horregaz, se me había olvidado. Vuelta binda, en plan, topera, o sea, es que da emakume bat, es que ni dira, como que da gehiegi. Es que oso txarto, es que, tío,
5 piñas, o sea, 4 piñas para 5, ¿eh? Hostia, a gusto, ¿eh? Y eres la barriga beteta, ¿eh? Piña. Piña ardía. ¿Cómo piña ardía? Hombre. Lau piña, a ver, lau piña, bost bicote, no entiendo. Casi da piña bat bikote bakoitzeko, ¿eh? No tengo movida. Ja, zeratu naz, eta que hijos de perra, hasta aquí echan de sana buena. Zekizu nork sartu zizun motxilan sagar guztiak eta platano guztiak? Ja, ez dut zardure. Ah, claro. Ba, orduan hemen egongo ziren. Neri joditu itena guantxer de errantzuna, hijos de puta. Neri adibidez. Hijos de perra, esado, hijos de perra. Neri errantzu, hijos de puta. Bai, esado zut, bai, aparkatu, gero errektifika bai. Hijos de perra, esado. Nik endetzen da zer egotia, oino ez hola patzeko. Vale, barkatu, bai. Arrazi, Zatirik handiera zutxako, iargiz. Horretarako nago hau montetan, eh? Laranja hori zelan daituten da, jandozuna lehen. Papaya. Claro, hombre, ez que zer espero zenun. Ez jatea papaya? Jando zuenean pina guztia? Baina hori utzi dugu. Karo, hori ez dugu inori ez jako guztetan. Bitu, nahi bazu nire platanuk zuretzako. Eta nire zandia zutzako, ez? Da segitxe bazu sandia txikina zuretzako. Hombre! Ez que txambar nahu, si no, reviento. Baina gero pentsure, eiako zelako meni. Eiako zelako meni, guri? Vale, barkatu. Plaza, Barkatu, hijos de puta gana, egatik, Barkatu, Benetan, hitz oso itxosia da, ganera. Sandia, dauzak izta, sandia. Venga, hau zuretzako. Ez da zer, no, uno normal, tío, baina ez da zer, izitea. A ver, Bitu, zuk aukeratu. Aukerau da isili. Ez dut egingo Ez, hauntina hartu. Vale, venga, ya está. Hala, zure txokora. Eskerrik asko, chicos, esatia batik. Bueno, hone egin ekipo. Bueno, bakoitze bere etxea, favorez. Beste mesutxo bat! Tunara. Bertara heltzean, abentura erdira iritsiko zarete. Zorionak! Hiru bat, marcha! Venga, guazen, venga! No! Wow! ¡Tío, hombre! ¡Sasel! ¡Ah! ¡Andrea! ¡Joder! Argi, tia, hostia! Ez dut bota, egin dut hola joder, eta joan da segunda solta, ikusio subirriten ja gontza egon da solta, no me hagas culpa la mire esto. ¡Ay, amado! ¡Papel erral batemos! Ai, ama, nire itxik uste diateniken hori desastria. Lagundu. Ez dut egingo. Zera eta puntu. Nahi zuen engozue programikin, baina ja roskatik pasatzea izate. Aldeiteko gogu emateitela. Indeun txerrikei horreatik. Pasa dut eguna bakarrik, lehiatu gabe, pentsatzen ia zer egiten duan hemen. Kriston lotxe ematen ditago ateratzea, baina, bueno. Maite zaitut, asko benetan, eta bueno, saiatuko naiz saria etxera eramaten. Oso saia izango da, baina bueno, saiatuko naiz.